Gaur, airean, gurekin, Maialen Lujanbio. Arratsaldeon, Maialen. Zemuz, ondo? Ze kontatu nahi duzu, Maialen? Bueno, nahi, ez dakit. Irreberre pitin bat behar dut, ze aurreko kontu hau, segitu duzu bat ere? Bai, bueno, komunikabideetatik eta bai, segitu dut bai. Baina betire urrunetik eta urruntasunak ematen epeletik edo ez dakit ba. Haze suerte daukagun, batzuetan. Bai, daukagu bai. Maialen Lujanbio, finalerako sarrera guztiak salduta daude, agortuta daude. Edo bitan bat. Edo berealdikoa da bertsolaritzaren indarra, edo mundu guztiak zu ikusi nahi zaitu, eta sarrerak erosi ditu. Bai, zorionez lehenengo kasua da, ezta. Bertsolaritzak dudik gabe badu indarra, eta bekekoa, gure piramidearen erpina da, ezta. Eta bete baldin bada, oinarria sendo eta ugaria dalako da. Azkenean bekekoa eskaparate handi bada, baina benetan hor garrantzitsua oinarrizko, bertsolaritzaren oinarrizko lana da, eza. Eta urtean zehar, 13.000 baino askoz jende gehiok entzuten gaituela, eta hori da, benetako zenbaki. Osoan, egunez egun egindako lana, eta urteetan egindako lan jarraitua. Bai, dudik gabe, hainbeste urteetan, bai bertso eskoletan ibilidan jendeak, bai bertso zale elkartea sortu zanetik egindako lanak, horrek izugarrizko oinarri eman dio bertsolaritzari, eta oraindik ere dudik gabe badao lana egitekoa, baina horrek ekarri du, gaur egungo indarraldi hau, ezta. Beraz, bertsolaritza ez da bakarkako lana, taldeko lana da? Bai, dudik gabe. Bien arteko konbinaketa bada, ez? Azkenean sortze lana badaneko lan intimoa, personala eta barne lana, baina gero hori gauzatzen da jende horren batetik eta bertsokideekin bestetik. Eta bertsolaritzaren oinarri nagusietakoa elkarrizketa dan aldetik, ezin da pentsatu kiderik gabeko bertsolaritza bat. Eta bestetik bertsolaritza guretzat ez denez bertsoak sortzea bakarrik, bada bertsogintzaren mugimendu osoa ere, hori dudik gabe taldean eta elkarlanean eramateko gurdia da, ezta. Taldeak zer egin behar du final on bat izateko orduan? Ze finala ere talde lana da. Bertsozaleen arropea eta berotasuna horia segurtatuta dago. Bai, guk kezka handia izaten dugu bertsolariok hainbeste espektatiba sortu duen saio horri erantzun duin edo duina baino gehiagoko bat emateko. Eta hori badan talde lana, ezta? Eta guk elkarrekin normalki hitz egiten dugu eta elkar animatzen dugu ikuskizun horrek merezi duen maila izan dezan eta bakoitzak bere honenetik eman dezan, azkenean talde bezala bekeko espektatibari eta hainbeste ikusentzuleri erantzun eder bat emateko, ezta? Ja, baina finala da, Maialen. Bai, finala da. Zure finaleko kidei ze aholku emango zenizkieke? Bueno, ni inor naiz aholkuik emateko inori, ezta? Bakoitzak bere buruarekin nahiko lan izaten du, eta bere burua lasaitzen eta estutzen nahiko lan izaten du, beraz, pentsatzen dut bakoitzak jakingo dula. Persona bakoitzak izaten du instrukzio liburu bat, agerikoa, ala eskutua, eta Maialen Lujanbiok ere izango du instrukzio liburu bat, eta orduan bestek behiratuko dute horrez. Maialenek hemen joko du, hau egingo du, ez dakizer, oso xamarrak izate dira instrukzio liburu horiek, azkenean bertsoa ez da zehatz mehatz eta milimetrotan definitu liteken gauza, ez? Oso gauza, lanburroa edo abstraktua da, ez? Baina, jarrera da nik uste garrantzitsua, eta bai beken eta bai bain semifinaletan ere, jarrera aldetik nik uste ederrena dela norbere buruarekin tensioan egotea, baina era berean egunaren kontzientzia izatea eta bizipen horren kontzientzia kanpo giroari pixka bat sartzen ustea eta sorkuntzaren sufrimentua eta egunaren gozamena kombinatzen asmatzea, hori da helburua, ezta. Zuk hori orain 4 urte lortu zenuen? Bai, gutxi gara lortu nun, eta neza pozgarriena hori izan zen. Eguneko giroaren plazer hori ere sentitu alizatea, eta aldi berean nire buruaren tensioa ere puntuan eukitzea. Ez altzaizu zailago egingo, oraingoan? Bueno, ez jakin, ez da ikusiko da, ezta. Finalaren ostean esan beharko dut hau, baina
Ez dakit zailago edo erresiago, pentsatzen dut antzekotasunak izango ditula, eta eraberian desberdina, ziaro desberdina izango dela, baina, bueno, espero dut ederra izatea berriz ere edo seguru nago ederra izango dela. Eta zu gozatuko duzula. Nahiko nuke gozatu, hortarako bersotan ondo egiten asmatu beharko dut, eta, bueno, kanpo faktore guzik uste dut garantizatuta daudela, jende aldetik, antolakuntza aldetik, bersokide aldetik, bueno, gero ja, norbere buruarekin daukan apustu hori erantzutea da kontua, ez da? Denok irabazi behar duzue, banaka, han kantatuko duzuen bersolariok, irabazi, denok irabazteko, baina zuk irabazi nahiko duzu, ala ez. Bai, bersoak gauza badu, edo txapelketa gauza badu, ona, bersoak ez da, eta da, espekulatzen ibiltzea alperrik dela. Esan, kalkulotan ibiltzea eta matematikatan ezinezkoa da. Beraz, nik uste denok nahi degula ez irabazi, baizik denok nahi dugula gure buruarekiko apustu hori irabazi, eta bersotan ez ondo, baizik hobeto egin, eta noski horren ondorio da, baldin eta hortan, zure buruarekiko hortan asmatzen badezu, ondorioa izan liteke puntan egotea, edo puntaren puntan akaso. Orduan, noski, nolabait ondorioa da hori, ez da, eta bai bilatzen dugun ondorioa da, bai. Beraz, zeure buruaren lehiakiderik handiena zeure burua da. Bai, dudik gabe. Oso estu hartzen duzu zeure burua, Maialen? Bueno, estu nik ez dakit, jartzen diot exigentzi bat, ez, nire buruari, nire bersokerari, eta gaina hori da aurrera egiten laguntzen dizuna, ez da, sorkuntza arlo guzietan bezala. Seguru asko, ni orain ez nago konforme lehen egindakoarekin, eta nahiko nuke are hobeto edo bestela egin, ez da. Eta, bueno, azkenean horrek zaramatza aurrera, eta bilaketa horrek aurkiarazten dizkizu bide eta leku berriak, ez? Eta pentsautu aldokazu, ze bestela egingo duzun finalean, edo ze doinu eramango duzun, edo zerkin harrituko gaituzun, edo ez? Bestela horiek definitzen ez dira errexak, ez da? Ez nuke esan ez da estilo piktoriko batetik beste muturreko estilo piktoriko batea pasatzea, ez? Ejemplu bat emanez. Gehiago da, norbere bidean ñabardura mailako lanketa bat, ez da? Ez da aldaketa radikalik izaten txapelketa batetik bestera, gehiago da, limatzea ertz batzuk, konpontzea akats batzuk, lantzea behar bada alderdi batzuk, maila hortako lanak behar bada jendeak ez ditunak hainbeste igerriko 4 urteko bidean. Igual, perspektiba luzeago batetik, bai. Baina, norbeak jakiten du zertan nahi dan, eta norbeak bilaketa hortan bere intentzioa jartzen du. Honekin esan nahi, azaltzen oso zaila da, olako edo alako bersokera izango da, baina, ni nire lantxo batzutan banabil, nire jo batzutan. Bazabiltza eta doinuren bat adibidez? Bai, doinuak ere, txapelketa, batez ere plaza ederra izaten dalako, ez? Edo zertarako eta doinuak ateratzeko ere plaza ederra, eta, probaketetan gabiltza, bai. Ja, zegoen jala 4 urte, Laboaren doinu baten, martxa baten azken notak izan dituen. Bai, azkenean, doinuen mundua benetan interesantea da bersogintzan, ez? Oso esploratzeko oso bide zabala eta emankorra izan litekena, eta ez txapelketarako bakarrik, plazan ere lantzeko bide bat, ez da? Eta, esan bezala, txapelketa mugarri dan aldetik, jendeak egiten du ahalegin berezi bat, bere bersokera modu horri, doinukera ere egokitzekoa, ez da? Eta alde hortatik uste estimatzeko ahalegina dela. 4 urte txapela jantzita, Maialen. 4 urte txapela jantzita, jendeak txapela babesteko jazten du. Ez dakit, babesik ematen duen txapela honek, edo zama bat den? Ez bat eta ez beste igual, ez da? Babesa ez dakit ematen duen, eta zama izaterare nire kasuan mintzat ez da heldu. Bada ardura bat, bada berso munduan leku simboliko bat, nahi bada simbolikoa esango nuke, ez da? Bada titulotxoa, ez da? Eta horri bat dario, arduratxo bat. Baina ez dut karga bezala bizitu izan, ez neko atsegina izan da egia esan. Maialen Lujanbiorekin ari gara. Maialen, ez dakit, dekalogo bat egin izan dugu, Maialen Lujanbioren dekalogoa. Maialen Lujanbio nola definituko genuken, ez? Eta hemen publikoko gaztei galdetu diegu, eta bat eta beste, eta zuk ere lagundu egin beharko diguzu. Maialen da intuizioa. Hori nik esatea ez da oso... Intuizio handiko persona zara, ez? Ez dakit. Ez? Ez dakizu. Ez dakit. Beste bat, templea.
Bueno, templea, bai, templea azaldu iten da askotan, euki baino gehiago, baino, bai, egia esan jende horrean azaltzeko behar da, patxara pixka bat, naiz eta esan bezala askotan itxura gehiago izaten den, benetako barru sensazioa baino. Hausnarketa. Bueno, hausnarketan nik uste bertsoari dagokion ezaugarri badala, ez, edo bertsolariari, azkenean hainbeste gairi buruz hitz egin behar dugu, edo hainbeste perspektiba eta ikuspuntutatik landu behar ditugu gaiak, ba horrek eskatzen du aldez aurreko, bueno, lanketa bat, ez, gaiei buruz, eta bai, noski, hausnarketa nik uste beharrezko dela, ez da niri dagoki dena bakarrik, uste bertsolari dagokiena. Indarra. Indarra. Bueno, bai, izan lite ez dakit, ni nire buruai buruz hola gauzak esatea zaila da, kanpotik... Bai, emakume indartsua zara. Bueno, Ja. indartsua eta Burua. aula. Burua, bai, burua gure makinaria guzia hortxe oten da, ezta? Hortxe dago, eta izugarrizko aktibidadea horrek izaten du, nahiz eta gorputzak geldik eukitzen ditugun, ez? Iritzia. Bai, lehenen, bueno, hausnarketarekin esan dakoa, ez? Aha. Emakumea. Bueno, hori, bai, biztan dena. Aha. Maisua esaten da gizonezkoetan, eta ondo geratzen da, maistra ez da bat ere ondo geratzen. Hori askotan gertatzea, ez? Hitzekin, edo adjetiboekin, edo... Bueno, Andoni gaina maisua esan liteke, Bai. baina Maialen Lujanbio maistra ezingo genuke esan. Ez, bueno, ez dit ardura hondik, ez nire buru ala ikusten ere, ez da? Ez bat ere ez ikusten nola. Lujanbio maisua ere esan liteke. Elitzateke gaizki geratuko, ez? Maisua, ez dakit. Hori... Besteengan ikusten dut, baina ni nire burua ez dut hola ikusten ez. Hori esaten dizun, gazte izandakoa zarelako. Bai, gazteena izandakoa, hoixe. Gu ohituta gaude plazaten beti gazteenak izaten, eta gaur egun ez gea gazteenak kontrako, ja beteranoenetakoa gea, ezta? Baina, bueno, hori seinale ona da, ezta? Transmisioak funtzionatu du eta funtzionatzen du, eta guri erreleboa, edo guri lagundu digutenak plaza hortan aritzen, oraindik holtzakide dira, eta era berean gu baino gazteagoak badatoz, eta hemen daude, ezta? Ja. Eta 10. hitza falta zait, eta zuk aukeratu. Artista, poeta, Bersolaria nahi bada. edo sortzailea, adibidez, ez? Bai, Ze bueno, bertsolaria baino gehiago ere bazara zu, ez, Maialen? Ez dakit, ni berso mundutik abiatzen naiz inguruko alorretara ere, eta egia da bestelako gauzak egin ditu dela, eta bersolariok gehien bat letraren munduan bersolaritzaren periferian aitzen geha, ezta. Baina, bueno, gurean nik uste hitzen gaineko jolasa eta jostungintza eta abarra dela, ez? Orduan, naturala dela, azkenean bersotan aritzen dena hitzekin harremana duen beste ia edo zertan aritzea, ez da, hobeto edo okerrago. Sekula nuen pentsatuko, Maialen Lujanbio, jostungintzan, hitzen jostungintzan. Ba, irudi gabe. Hori zalantzarik gabe. Bersolari izan espazina, Maialen? Ba, euskalo, ez dakit. Ja. Egia esan ez dut bestelakorik ezautu. 11 urtetik hortan nahi naiz eta mundutxo hortan, eta oraingoz ez dut besterik ezautu, aurreago igual bai. Aha. Afizioak? Zer da gustatzen zaizuna? Bueno, gustatzen zaidana, ze esango dizut. Afizioa arruntak, holakotan esaten dianak, ibiltzea eta... Ibiltzea. Ibiltzea gustatzen. Eta gainera sortzeko gainera asko laguntzen dizu, ez? Asko gustatzen zait. Zu ibilian. Bai. Zeure buruarekin asko hitz egiten duzu? Bai, eta bolara batzutan gehiago, hantxe da bolara, bakarrizketa bolara fuertea izatea, ez? Txapelketa buelta hau. Eta ze esate jozu zeure buruari? Bueno, esan ez dakit, esan baino bersotan esaten diot nik uste, edo esaten diogu garai hontan ia dena, ez? Eta horra hitzen geha, gure ariketa eta gure malabar txiki horiek buruan zehatzen, ez? Egiten eta erdoiak kentzen pixkat makinaria horri, ez da. Zer pozten zaituzu, Maialen? Postutzen hau, esate bateako asteburu hauetan ikusten egean plazak ikusteak, hainbeste jende borondatez lanean ikusteak, lanerako izena eman eta ez jende gehiegi daola eta aski jende badola eta premirik ez daola entzuteak, eta postutzen hau saiotan bizi degun giroak,
eta bueno, proiektu horrek, bai, Zer kaserretzen zaitu? Haserretu, bueno, gauza batek baino gehiok. Haundi usteak, arrokeriak. Esate bateko. Ja. Bersolariak asko biluztu behar izaten du? Edo beti dago hor? Norberak neurtzen du zenbat biluztu eta zenbat ez, ezta? Zenbat ezkutatu, zenbat erakutsi, zenbat egitik eman, zenbat pertsonaiatik. Baina bai, hor nik uste nahi gabe ere biluzte ariketa bat badala, ze bai fikziotan eta bai edozein gai motatan badaula norberetik beti eta bai biluzte ariketa bat badala. Maialen Lujanbio, eskerrak norbaiti? Bai, eskerrak jende askori, hain txapelketa zari gehanez, hori dena antolatu dutenei, hori dena atondu dutenei, hori dena guretzat prest eukitzeko, bai entzulentzat, bai bersolarientzat, lanean ari den hainbeste jenderi, hori denei eskerrak. Gu zuri eskerrak. Ni esker. Eta suertea. Hori da. Zuri eta lantalde osoari, alegia finalean, lanean hariko zareten, guztiez hori oraindik erabaki gabe dago. Hori da, oraindik ez dakigu zein izango dian beste zazpikideak, baina, bueno, dudik gabe, punta-puntakoak izango dira, eta espero talde ederra osatu, eta, bueno, semifinalak lehenengo ederrak izango diala, hortan ziur naiz, eta bekekoa ere ederra izango dela. Hala espero. Maialen Lujanbio, bene-benetan, eskerrak asko. Ni esker zuei.